Pertsona migratzaileen errealitatea ikusi nahi ez duenak ere ikus dezan, beste aldera begiratu ez dezan. Horixe du helburu lau fotokazetarik Donostiako bulebarrean paratu duten erakusketak. Duela egun batzuk aritu ziren muntaketa lanetan, Gari Garaialde eta Javi Julio eta bertan harrapatu genituen. Argazkilariek erakusketaren xehetasunak eman zizkiguten. Erakusketa hau dator, Javik badarama urte batzuk ere migrazioa eta kubritzen, bera ibili zen duela 10 bat urte edo Kios eta Lesbos eta garai hartan argazkiak egiten. Gero Aitamarin inguruan ere ibili da, bai argazkitan eta bai dokumentala egin zuen Javik Aitamarin inguruan, eta ni ibili naiz azkeneko urte hauetako batez ere gure muga internoan edo Europako muga internoetan gertatzen den migrazio krisia esan behar nuen, beti atentzen zait ohituragatik, baina ez da migrazio krisia, bai, horren inguruan argazkiak egiten. Orduan, egia da aspalditik gendun pentsatuta, bilen lana batuta, esplikatu genezakela pixka bat prozesu guztia, ezta? Eta hau bigarren saiakera da, egin genuen saiakera ustel bat, oain dela ez dakit 4 bat urte dolako zerbait, egin behar dugu, eta etzen atera. Eta hori pentsatu nuen, bagendula bilek materiala nahiko, esplikatzeko pixkat migrazio irregulararen edo legez kanpo uzten dugun migrazio horren prozesua zein den, ezta? Nola atetzen diren beraien herrialdetatik, zergatik edo atetzen diren pixkat oso orokorrean kontatuta, nola topatzen dituzten Europako lehenengo muga horiek, direla printzipioz Europak ofizialki edo onartu zitunak, Europara sartzia gogortuko dugu, baino Europan ibiltzia errestu ingo dugu. Baino gero nola, inkluso horita gero topo egiten duten, barruan ere Europako elkarte barrungo estatuen arteko mugekin, eta hori da guk ezagutu duguna, Euskal Herrian migrazio irregular hori oso urrutik gelditzen zaigula ematen zuen, eta azkeneko 5 urtetan lehenengo eskutik ezagutu dugu, eta pixkat hori esplikatzeko asmua gendun, eta hori da erakusketa honen izateko arrazoia edo. Bueno, antolatu duguna da, berez, 6 estruktura edo 6 modulo antolatu ditugu, eta modulo bakoitzari gai bat edo jarri nahi izan diogu. Azten gera etxetik pixka bat, azten gera Irungo eta Bidasoako muga horren inguruan, hasian aurkezpen bat egiten dugu, bigarren modulare Bidasoan inguruan dijoa, eta gero hortik azten gera pixkat urrutiratzen urrengo mugatara. Orduan urrengoa da Melilla, Melilla gainera da Europan migrazio irregularran aurka egintzen lehenengo esia da, eta pixkat Melillan gaur egun dagoen arazo horietara joaten gera, eta hortik egiten dugu salto bat atzera berriro, eta da itsasoan, itsasoa pateran edo kaiukoan edo beste gomazko zodiaketan gurutzatzen saiatzen den jende guzti honek izaten ditun goraberak eta arriskuotaz hitz egiten dugu, eta azkenekoa pasatzen gera Lesbos, Kios eta pixkalte hori hortara, Afrikatik atera eta Europara egiten duten lehenengo saiakera hortara edo lehenengo esi hortara. Eta gero bai azkenekoa pixkat, ez dakigu, positiboan bukatzeko nahi izan dugu egin helmuga, eta da, ez dakit zerbait izan nahi duzun, baina nahi izan dugu pixkat erakutsi nola bidean hainbeste kalamidade pasarazten diegun pertsona guzti hoiei aukera bat ematen zaienean bizitza berri bat hasten duten, ezta? Eta horan daude 4 lagunei 4 erretrato eta 4 pertsona hoien pixkat historia kokatzen duguna da mapa batean nundik eta noiz atera ziren eta nora eta noiz iritsi ziren. Horrela pixkat ikustarazteko bidai hori nik esatut bizitza proiektu bat da, bidai hori astea, ze 3, 4, 5 urte kostatu zaio jende horreri Europako hiri batera iristea. Toan egin duguna da, horiek 4 lagun hauei elkarrizketatxo batzuk egin eta beraien testu batzuk atera, eta ze izan den bidea, eta gero izan den bidea numerotan esan dudana. Urtea eta hiria, hasierako urtea eta hiria, eta helmugako urtea eta hiria. Eta beraien erretrato batzuk ja, beste modu batean eta ez beste 5 modulutan ikusten den egoera latz eta gogor hortan. Zaurgarri izaten jarraitzen dute, baina ja beste arpegi bat dute, beste pertsona bezala identifikatzen ditugu erretratoetan askoz gehiago, eta bestean dire multzo bat, talde bat, migranteak olako gauza
abstrakto bat, ezta, eta hor ja izena bizen, eta bueno, hori da. Eta hori ongo da, hori hilebete pasatxo bertan. Bisita gidatu batzuk eta antolatu ditugu, egia da taldentzako genitun bisita gidatu gehienak ja beteta daude, baino badaude hor talde antolatu izan gabe, norbanako eta hurbildu daitezken bi bisita gidatu, eta ez banago oker dire apirilak 2 eta apirilak 4. Bata euskeraz eta bestea gazteleraz. Ez nahi zoitzen oso ondo, baino iesazilegibalitz.eus webgunean edo bostokfoto.com webgunean baduz jendeak izango du, ze egunetan den eta gaina izena emateko aukera bat. Eta ingo duguna da, hemen egin dugun antzeko zerbait, baino pixka lasaiago esplikatu hori. Zer den erakusketa. Erakusketa lehenengo aldiz jartzen dugu hemen Donostian, estreno mundiala da, hemengo Donostikoa, baina asmoa bai dugu, gero bai Euskal Herrian eta bai Euskal Herritik kanpora albaldin badugu erakusketa muitzea. Iruditzen zaigulako gaia garrantzia baduela, eta kontatu egin behar dela, hemen hitzaitun hori dudan, hemendik zabaldu nahi dugu, Euskal Herri osoko eta Euskal Herritik kanpoko ere, kultur eragile eta erakusketan interesa baldin badute, edo gurekin harremanetan jarri, lehen esan dudan bi webunen bidez, iesazilegibalitz.eus edo bostofoto.comen ere badago, gurekin harremanetan jarri eta beraien herritara eramateko aukera badago, eta hori egin nahi dugu. Beste erakusketatara hurbiltzen den jendea sarri izaten da, argazkigintzarekin lotura bat daukana edo argazkigintzagatik joaten dena, eta ez horren beste gai sozialagatik. Eta guretzako zen, argazkiak baino gehiago gaia jarri nahi gendun. Eta orduan, kaleratean egin hortako, inkluso esan dezakegu, nahi ez duenak ere ikusi dezan. Ez dezagun egin nahi, eskenik ez nekien, pixkat hortako da, kaleratera, olako leku gaina oso zentriko batean jarri, hori egia da, eskertu behar dugu ere Donostiko udalari aukera eman izana hemen bulebarrean jartzeko, eta hori da, kalera atera eta beti esaten dena, gozaltzerakuan egunkari hartu eta lehenengo azal hortan argazki gogor hori jarri nahi gendun. Ez digu balio esatea, eske gogorra da ez dut ikusi nahi. Gogorra da ez argazkia, gogorra da gertatzen ari dena, orduan kontatu beharra dago eta modu bat hau da.